Bat eskubide, baina kasu honetan kazetaritza ari garela urratze ditu informatzeko eskubidea eta adierazpen librerako eskubidea. Orduan gure lana egite gutxagatik iztuna jasotzea, ba, bueno, ez dakit orea den, baina bentsat oso, oso arronago egindako azte eta oraindik ere arroago kasetari eta kasetariak ez diren hainbat eta hainbat herritarrek, mugimendu politiko eta herri mugimenduak emandako erantzunarekin. Informatzerako orduan bi aldiz pentsatu behar baldin baduzu, orduan zer gaizki egin dugunaren seinalea eta lege zigortzaile honek irabazi duenaren seinale izango da. Orduan ba alde horretatik beldurrari aurre egin behar diogu lehendabiziko momentutik, hori edo zein herritarrek egin dezakeen gauza bada, sare sozialen bitartez, Twitter bitartez, Facebook edo dena delakoen bitartez. Orduan hor artean dagoena da, ba, poterearen zat deserozoa diren zen bat gai, eskutatzeko. Eta... Maia politikoan eta sozialan, PP lege hau defendatzen bakarrik geratu biztanaren, isla izan da, guri eman diguten elkartasuna, nola baiteko babes bat. Badago, baita sektore ekonomikoen bitartez, nagusiki, sektore batzuen bitartez eta bestetik ere. Ba, lotura zuzena dakaten komunikabideak mundu horrekiko, finantzen munduekiko, ba, hoi edira izuzen ere, ba, alau bezalako kasuen aurrean isiltzen omen direna, esiltzen direnak, eta gure lana egiten jarraitzea, inori behimenik eskatu beharri gabe. Eta biziko arazoa izango litzateke, lege horrek proposatzen dituen idei batzuk guk naturalizatzen baldin baditugu. Orduan egin dezakeguna da, ba, orain arte bezala egiten ditugu natural, hartzen ditugun bueno, eskubide horiek, praktikatzen jarretzea eguneko bizitan, eta horrela lege justu hori desobi ditzea. Presidente, ordezkaria dena Gipuzkoan, horre sinatutako izun bat da. Nik ez dute izan inongo aukerarik nire burua edo egindakoaren berri emateko edo defendatzeko. Ba, bez gabe, usten zaitula ez justiziaren aurrean, ez dakazulako justiziaren aurrean agertzeko aukerarik eta zalantzatan jartzen duena da, ba, Espainian dagoen botere banaketan. Izuna jaso nuen egun berdinean, goiz berdinean, Espainiako Kongresuan ari ziren oposizio guztia batuta, Mozal legea atzera botatzeko eztabaida bizian sortuta. Mozal legeari, kasuta daiteke ikuspegitik, erantzunik handiena, babesik handiena jaso zuen horren bultzatzaileetako bat izan nintzen ni, eta arazek kasualitatea, ba, Estatu Espainiol osoan zigortuten lehendabiziko edabidea izatea, euskaraz lan egiten duen edabide independiente eta txiki bat, nire lana egiten ari nintzen, argiaren izenean, kolektibo baten izenean, eta orduan erantzunare, ba, ba, hoize kolektiboa izan behar zela oso garbi izan hasieratik. Bueno, izun hori ordaintzea, ez dugu lan hartzen, eta horrekin batera, ba, salaketa publikoa egitea azkain, eta horretan gaude buru belarri, ba, maila judizialean ere, ba, Mozal lege hau borrokatzeri badagola, ba, pentsatzen dugu. Aurrekari gisa planteatzea, eta borroka egoki eta zabal planteatuz gero, Mozal legearen aurka, ba, gian lortu genezake hau bezalako, hau lehendabiziko kasua edo lehendabiziko izan bada, ba, azkena izan dadila ere, ba, bueno, gure ekarpena egitea, eta orduan ba, gauza kolektibizatzen direnean, eta zu bakarri sentitzen ez zarenean, eta inguruko besa sentitzen duzunean, hor diaz dago beldurrako tarte handirik, ez da bueno, makal sentitzeko aukera askorik, sentitzen naiz pozik, eta batez ere harro inguruan jasotako erantzun nahi txelarekin. Kontura du naiz horre.